San Pablo apostoluak Filipoaren egindako dokumentu. Senideak, gu zeruko hiritar gara eta handik itxaron dugu salbatzailea, Jesukristo jauna. Hark antzaldatuko du gure gorputz ezerezan, bere gorputz aintzatsuaren irudiko eginez. Gauza guztiak bere menpe hartzeko duen ahalmenari esker. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, hau diozuet zuei entzuleoi, maita itzazuen zuen etsaiak. Eginon gorroto dizuetenei, bedeinkatu madarikatzen zaituztetenak. Egin otoiz izen ona kentzen dizuetenen alde. Masai batean jotzen zaituenari, eskegi bestea ere. Soigainikoa kentzen dizunari, ez ukatu jantzia ere. Eskatzen dizun egon hori eman, eta zurea kentzen dizunari,
ez itzularazi, eta besteek zuek egitea nahi duzuena, egin zuek ere besteei. Maite zaituztetenak bakarrik maite badituzue, ze eskerron zor zaizue. Bekatariek ere maite dituzte bere maitaleak. Eta on egiten dizuetenei bakarrik egiten badiezue on, zer eskerron zor zaizue. Bekatariek ere egiten dute beste horren beste. Eta ordaina hartzekotan bakarrik ematen baduzue maileguz, ze eskerron zor zaizue. Bekatariek ere aurreratu diote elkarri dagokiena hartzekotan. Ez, zuek maitatu etxaiak, egin hon eta eman maileguz, ordainari begiratu gabe. Hautia izango da zuen saria eta goi-goikoaren semea naba izango zarete. Ona baita ura, eskar txarrekoentzat eta gaiztoentzat. Izan zaitezte errukiorrak, zuen aita errukiorra den bezala. Ez gaitzetsi inor, eta jainkoak ere ez zaituzte gaitzetsiko. Ez kondenatu, eta ez zaituzte kondenatuko. Barkatu eta barkatuko dizue. Eman eta emango dizue. Neurri betea, sakatua, estutua eta leporainokoa emango dizue alzora. Izan ere, zuek zein neurriz neurtu, alakoaz neurtuko zaituzte jainkoak. Jauna esana. Jesusek erakusten digunak baditu bi dimensio ezinbestekoak. Esan genezake, alde batetik, dimensio humanoa, Jesusek erakusten digunak mesede egiten digu, bai pertsonalki, baita sozialki ere. Gaurko evangelioan entzun dugun bezala, eta modu hontan jokatzen saiatzen baldin badira, honek izugarrizko mesede egiten digu. Elkar maitatuz, elkarri barkatuz, elkar ulertuz, errukitsuak izanez, premian dagoenari lagunduz, modu honetan baita norberak ere izugarrizko mesedeak sumatzen du bere barnean. Eta zer esanik ez, gizarte mailan honek bakea, adiskidetzea, elkarrekin ongi etortzea sorrarazten baitu. Hoixe da, Jesusek nahi duen azken finean. Horregatik, hoi da, dimensio bat ezinbestekoa Jesusek ekarri nahi izan diguna. Guk mesede izan ezagun, guri laguntzeko, hobeki bizi gaitezen mundu honetan. Baina Jesusen erakutsiek ez dute dimensio humano hori bakarra. Baita ere badute beste dimensio espirituala, transcendentea, hau da, vertikala, ero jainkoarekin eta beti erekotasunarekin bat egiten gaituena. Eta Jesusen hitzek badute beti ereko biziaren kutsu hori. Hau da, balio digute gure eguneroko bizirako, mesede egiten digute gure eguneroko bizitzan, baina baita ere gogorazten digute gure helburua ez dagoela mundu honetan eta ez gerala materia hutsa, baizik eta espiritua ere, arima ere badaukagula, eta hori ere gure parte ezinbesteko bat degula. Jesusek hortan ere erakusten digu jainkoaren maitasuna. Guri eskatu digu gaurko evangelioetan konprentsiboak, ulerkorrak izan gaitezela, ez gaitezela zorrotzak izan, kondenatuz, gogortasunez jokatuz, baizik eta beti ulermenez, errukiz, jainkoak
hola tratatzen gaitu, berak ezagutzen gaitu, ulertzen gaitu, maitatzen gaitu. Gaurkoan, Bernardo despeditzen ari gira meza santu honetan. Joan zaigu, Elizondon, temporada bat, eman ondoren, hementxe, bere bizia eman du, bere lanak baserrian, Olason, Fontanero bezala, egin dituenak guztiak, eta gaurkoan bere arte erredutzeko hemen elkartu gara. Jesusek erakutsi digun maitasunak baita ere esan genezake biziaz haratago eramaten gaitu. Gure hildakoak maitatuz eta bihotzean gordez Jesusek erakutsi diguna ere kumplitzen dugu. Eta sinistunok haien alde erregutuz ere miserikordiazko obra baliosua burutzen dugu. Gaurko honetan gure jangoiko on eta errutitsuari Bernardoren alde eskatzen diogu. Berak ezagutzen zuen, ulertzen zuen, maitatzen zuen. Horregatik eskatzen diogu goiko zeru hartan har dezala Bernardo gure segidea. Handik berak gure alde egin dezala.
jainko guztizona, Bernardo zure sarritzailearen xampamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta hausnez eskatzen, zure semea salbatzaileko duenak epaileru bitxu harki dezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna Era guztien aldeita, gu guztiok betirako ez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, hainburu taldeekin batean, honesten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Jesu Kristo gure jaukanen gorpuntz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzen azteko ala, hori hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleen eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau bere gorpuntza data zuentzat eman dena. Afalondoa berdin kamizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio kontatik, hau nere odolaren kamizatatak, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko-denak, egiztu ere hau nere odolarrekin.
Adarean zure sarritzari onartu behituzulako, eta panik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odonak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egiten itzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dira gure zure izan. Ere mazunen kasu duzora, Frantzisko gure ikasaktorekin, gure arzeiekin, eta izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna, mundu honetatik zure gana eraman duzu Bernardo Alemán. Gogoan irukiko ditugu ere, Conchio Sestoren, Jose Francisco Zestau, Teresa Busquet, Kasita eta Margarita Teletxe. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenen horiek gure zebidea egindako guztik, harritzazu zure aurkegiaren argita. Errugizek izkindu arren, gu guztio betiko bizitza egitzi izago, Angoikoaren Ama Maria Doatxorekin, apostolu santuekin, eta gizaki guztietan zure adiskide izan diren santuekin egin baten horretza itzago. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honen gitita honingan, zuria eta jakoiko aldu ziurri, Espiritu Santuarekin batean, osteta aintza guztia, gizati da gizati guztietan. Salvatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldurrik gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaituzu bakera gure egunotan. Zure errukiaren eskertasutik garri bizi daitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzaileak noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna ez duen esmada apostoluei bakea uzten dizuen ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak bezala, emaiozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi baiztera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea. Jangoikoaren bildotzat, zuten zen ez du mundu dominatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotzat, zuten zen ez du mundu dominatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotzat, zuten zen ez du mundu dominatua. Una hemen, jangoikoaren bildotzona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren duak.
Eskerrik asko, Bernardoren familiako denen partetik, eta baita ere, parrokiaren partetik, Elizara etorri zareten guztioi hitz egitera, eta baita ere zuen anitzkidetasuna agertzea. Datorren igandean ere, meza nagusia bere alde emango dugu, gogoan hartuko dugu datorren igandeko meza nagusia ere. Eta orain bukatu aurretik, azken erresponsoa egin dezagun. Gure eta zeruetan zerena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreikoa, egin bedi zure nahian zerua bezala gorrea ere, ema ikuzu gaur egurutako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunen barkatzen gure ezkero, eta ez gute taldea eman, baina atera gehitzen zu gaitzetik. Egizu jauna, Bernardo zure zerbitzariak, Santabilean argi eta pakeren bizidekura. Beraren alde ospatu baideko bazko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren batean.